Está hecho para vizcaínos. Dicho, llega la hora, ya empieza a quedar de palo.
เ
Seigarren eta azken bikotea. Amare Uranga eta Naroa del Rio. Tolosatiak.
Hurrengo loigarria, Iratia Ganguren eta Damian Mendizabal. Azpeitia. Gaurkoan eskuratutako puntuazioaren arabera, 3. saria June Aguado eta Ibai Itzagirrerentzat. 16.000 laguna eta seguratik. Bigarren saria Amane Uranga eta Naroa del Río, Tolosatik. Eta dantza solteko lehenengo saria Irati Larrañaga eta Dane Castillorentzat. Andoain eta Patsaiko Gidanetik. Zorionak ditoko. Honekin eta 35. dantza solteko txapelketa amaitzeko, gaurko txapeldunek, Danele eta Irati, Fernando eta Nimerina eskiniko dute. Eskerrik asko gure horretzea datorren urtean berriz ere ikusiko garelakoan, gozatu eta ondo izan. Thank you.